Jainkoak egun ondeizula dizkide. Itun berriko liburuak. Gaurkoan, apostolen gutunak eta beste idazki batzuk aurkeztu nahi nizkizuke. Garrantzi berezia dute, kristau fedea azaltzeko. Jesusen izatea eta salbamen egintza lehenengo kristauek nola adierazten zuten jakiteko. Apostolen eginak liburua. Lukasek bigarren belaunaldiko kristauentzat idatzia da. Hasierako fede sendotasuna ahultzeko arriskuan baitzeuden. Liburu honek dio Jesu Kristoren jarraitzaileei Siriako Antiokian eman zietela izena, kristauak. Lehenengo kristau elkarten biziera eta ebangelioa zabaltzeko alegina azaltzen digu liburuak. Nagusiki bi apostoluren predikazioa jasoz. Pedrorena, juduen artean, eta Paulorena, greziar kulturakoen artean. Paulo Tarso hirian jaioa zen, Kristo ondoko 5. urtean. 30 urtez judu legezale porrokatua izan zen, eta kristauen persegitzailea. Damaskora kristauak atxilotzera zijoala izandako bizipen indartsuan, Jesus piztuaren deia entzun zuen. Saulo, zergati persegitzen hauzu? 36. urtea zen. Han aldatu zen erabat. Jesusen testigurik sutsuen eta ebangelioaren zabaltzailearik bizkorren bihurtu zen. Milaka kilometro egingo zuen. Jesusen mezua zabaltzen da kristau taldeak eratzen. Pedro bezala Erromaraino iritsi zen Paulo, eta 2 urtez etxean preso egon ondoren, 67. urtean burua muztuz hil zuten. Ordurako Pedro ere eraila zuten 74an gurutzean josia. Pauloren 13 gutun ditugu jasoak itun berriko dokumentuen artean. Ordena hontan ditugu, Erromatarrei gutuna. Greziako Korintoti bidalia 57-18 neguan. Judu kristaue sortua zen Erromako elkartea, baina une hartan gentil jatorriko kide asko zuen. Elkarteura ezagutzeko gogo bizia zuen Paulok, eta Espainiara bidean handik igarotzeko asmoa agertu zien. Kristautasunean eraginik handiena izan duen gutuna da hau. Oinarrizko gaia hau du. Jesu Kristoren berri ona jainkoaren indarra da, juduak eta ez juduak salbatzeko. Jesusi esker adiskidetzen gaitu jainkoak berekin. Korintoarrei lehena. Efesoti bidalia 56. urteko Paskotan. Urte batzu lehenago, 50. Korinton izan zen Paulo, ebangelio eskaintzen. Kristau talde ederra bilduz. Baina, bataiatuak aixe itzultzen ziren, gizarteko ohitura lizunetara. Paulok kezkaturik gutun bat baino gehiago idatzi zien. Kristo gurutziltzatea jarri digu, jainkoak eredu eta gidari. Korintoarrei 2. Mazedoniatik igorria 57. urtean. Oso maite zituen Paulo Korintoarrak, baina haien artean batzuek auzitan jartzen zuten Pauloren apostolu izatea. Bere apostolu zerbitzua defenditzeaz batera, Kristoganako fedeari leiale ustera dei egiten die. Galaziarrei idatzia, 56-17. 3 urte lehenago ibilia zen Galazian, kristau taldea eratzen. Baina, judu jatorriko kristau batzuek, judu legea onartu beharrekoa zela zioten. Paulok sutsu defenditzen du Kristagonako fedeak salbatzen gaituela, ez legea betetzeak. Efesoarrei idatzia 62:3. Erroman preso zegoelarik. Kristoren eta Eliz elkartearen arteko batasun misterioa du gaietako bat. Eta kristauari dagokion jokaera morala bestea. Filiporrei idatzia 56an Efeson kartzelan zegoela. Han ibilia zen 5 urte lehenago. Elkarte hura ere nahasten ari ziren judu jatorriko kristau batzuek. Berak irakatsi zien ebangelioari tinko eusteko deia egiten die. Kolosarrei idatzia, 58-60 bitartean.
Palestinako Zesarean preso zegoela. Kristo da jaun gorena, munduaren salbatzaile bakarra. Tesalonikarrei lehena. 50. urtean predikatu zuen Tesalonikan Paulok, Kristau elkarte ugaria sortuz. 51. urtean bidali zion gutun hau. Hauxe dugu, itun berriko dokumenturik zaharrena. Bestea beste, hildakoen piztueraz, mintzo da. Tesalonikarrei bigarrena. Tesalonikako kristauen artean azaldutako zenbait desbideratze zuzentzeko idatzia dugu. Timoteori lehena eta bigarrena eta Titori. Ikasle eta lankide minak zituen Paulok, Timoteo eta Tito. Elkarte arduradunak zirenez, beren egitekoa betetzeko aholkuak bidaltzen dizkie. Horregatik, hartzai gutunak, pastoralak, esaten diete gutun hauei. Eta Filemoni, 60 eta 63 urte inguruan idatzia, Paulo zahartua dago eta preso, Filemon lagunari ihes egin dion Onesimo esklaboa anaiatzat ardezala eskatzen dio. Beste autore batzuen gutunak ere aipatu behar ditugu. Hebrearrei, 70. urte inguruan idatzia. Gutuna baino gehiago hitzaldia da. Fedea ahultzen ari zitzaien kristauei zuzendua. Kristoren misterioa du gai nagusia. Kristori apaiz nagusi deritza. Bere odolaixuriz adiskidetu gaituelako jainkoarekin. Santiagorena, katekesia da. Mezu etikoa nabarmena du eta gizarte justiziarekiko ardura. Pedroren lehena, 74. urtean Erromatik Asia Txikiko kristauei zuzendua. Erasopean aurkitzen bai ziren. Fedea eta senide elkartasuna sendotzera eragina irie. Pedroren bigarrena, bigarren mendearen hasieran idatzia. Kristau bizieran sendotzeko deia. Joanen lehena, bigarrena eta hirugarrena. Katekesi motako irazkia dira. Fedez, Jesusi atxikia bizitzea eta elkarrekiko maitasun bizitza dituzte gai nagusiak. Judasena. Kristau elkartean azpikeria sartuta fedea arriskuan jartzen duten sasi maisuen aurkako salaketa da. Eta azkenik, apokalipsia. Hitz honek agerpen esan nahi du. Sinbolo harrigarrien bidez adierazten du mezua. Pertsekuzio garaian, fededunen itxaropena sendotzea du helburu. Ona adiskide. Bazka oparoa, gure fedea janaritzeko. Irakur dezagun itun berria. Izan ongi eta hurren arte.